Maial, entzunei elkarrizketa asko egin dizkiazu, eta nora eramaten duzu orain hori galderak egiteagatik, galderak erantzuteko transizio hori? Ba, batez ere errespetu handiz eta bertigo handi xamarrarekin. Izan ere, gainera niri gauza bat gertatu izan zait, galdera guztiak beti euskeraz egin ditut. Ja. Eta lana euskeraz bakarrik egin dut, eta nik egin dudan hausnarketa guztia euskeraz egin, eta gainera euskeraz plazaratu dut. Orduan, gazteleraz badakidan arren, konturatzen naiz, ba, ez daukadala alako erreztasuna gazteleraz hitz egiteko, eta orain tokatzen ari zait medio batzutan egitea, ez da? Beraz, errespetu handiz, beldur horiek ere badauzkadala, baina batez ere errespetua sortzen didate herri hau osatzen duten gizon emakumeek, alako ilusioa erakusten dutenek, ba, urratsa hau eman dudalako, eta niretzako hori oso garrantzitsua da, errespetu handia zor diet eta gauzak oso ongi egin nahi ditut, ba, pentsatzen dudalako gauzak ongi eginaz, emaitza hobeak izango ditugula, eta herri hau beste leku batera eramateko gaitasuna izango dugula. Hori da, hemen ikusten ari gara Donostia, da ze polita dago Donostia, eta nik aipatu dut, ez? Estetikoki horrelakoa da, baina sozialki ere herri hau posible izango litzateke izatea Dinamarka, Suedia edo Noruega bezalakoa. Hori xa, nik aipatu dut lehentxago, mantra bat bezala erabiltzen dugu ongi bizitzearen, eta egia da, ezta? Ba, oroa arroso ongi bizi gara, baina uste dut, ez zaizkigula aztu behar oso gaizki bizi diren gizon emakume horiek, milaka diren gizon emakume horiek. Gainera, pobrezia, muturreko pobreziaren aurpegia oso emakumezko aurpegia da. Hogeiak dauka euneko laurogeiak beste. Horrek esan nahi du, banatu genezakela dagoen diru hori, dirua badagoela, banatu genezakela, eta askoz ere gizarte kohesionatu hago bat antolatu genezakela, ez da? Eskemen badagoa ohitura, batzu badut ohitura beti ere Euskal Herriaren, kasu honetan hiru probintzien inguruko hausnarketa egiten dituztenean, beti ere konparaketa egiten dute egoarekin, ez? Eta guk egiten dugun galdera askotan da, eta zeratik ez dira konparatzen hobekien dauden herrialdekin, ero gutxinez sozialki garatuagoak direnekin. Eta ez dut esan nahi perfektua direnik. Eta historikoki demokratikoagoak izan direnekin. Da, izan dira Espainiari pasatzen zaio, bueno, ba, guk ezagutu dugu bai. Frankismoa, guk ezagutu dugu diktadura. Bai. Eta Jule Goikoetxea politikologoak esaten duen bezala, bueno, ba, gerra eta diktadura jarraipen bat izan da Espainiakoa. Ez da? Orduan uste dut badauztagula beste eredu batzuk, non begiratu eta non eta askoz ere gauza hobeak ekarri Euskal Herrirako, eta posible da. Izan ere, urtetan sinistu arazi nahi izan digute, ez dela posible. Ba, nola ez da posible izango gu Luxemburgo bezala izatea? Ba, ez da gita Alemania bezala posible da, baina esan ere, antzeko biztanle, egoera, ba, eta orduan, hori posible da. Eske eta posible gero zatiketaren kontua, zatiketa eragingo duzu, ez alirantziz du nahi du, alik eta jende gehien gure proiektura etortzea, eta gauza bakarra, ez da, erabakitzeko eskubidea guk eta hemen izatea, hori hain demokratikoa da, 21. mendean, ba.